Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, segure irratian zaudete. Eta aurkezpenan esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu. Irratibidez, saio hau irratibidez entzun gai duzue, eta Twitch bidez, sustatuko kanaleko Twitchean, ikusgai, eta euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak sustatu.eusen partekatzen dituzte, eta horietako batzuk aukeratu eta mentxe kontatzen ditugu. Luisio Fernández, egunon. Egunon. Zer moduz? Bueno, pues aukeraketa hori eginda, Bai. onenak aukeratzen ditugu. Oso ondo, bai. Eta euskara, teknologia, Bai, eta adimen artifiziala. bueno, hori Bai. aurreratu genuen denboraldi hasiera, esan Mhm. dezakegu denboraldi hasiera baten gaudela, irailean, joan den Bai. astean, asko jardungo dugula aurten horretaz, gai batzuk bagen Euskala Mhm. Kamaran, Bai. eta gaur halako batekin gatoz. Bueno, Eta, bueno, igaz tratatu genuen albiste bati erreparatu bai. nion, Perplexity izeneko bilatzaile bat Bai. sortu zala, Mhm. eta bere ezaugarria zen adimen artifizialarekin egindako bilatzailea. Orduan, Hori da, bai. berritzailea edo iruditu zitzaigun, ze, bueno, ikusi duguna gehiago da, irudi, audio sorkuntza, Mhm. edo testu sorkuntza, ezta Hori da, bai. chat erako AA horiek erantzuten dizutenak, baina bilatzaile bat funtzionatzen du. Probatu genuen eta, bueno, vale, esperimentu ez dago gaizki, baina, Bai. bueno, hemen sustatuko editoria, hau da, ni, entzun izan du erabiltzaile batzuk, ondo nabil, Perplexity erabiltzen dut, Bueno, eta Google ordezkatzeko puntuan, ze bilatzailea esaten dugunean, esaten dugu Google. bai, bai, hala da. Bai. Orain arte, behintzat, defektuzko Mhm. bilaketa da Google. Azkenengo 20 urtean. Bai. Baina, urtebete honetan ere gertatu da Google gero eta adimen artifizialagoa dela. Bai. Era, Lehenengo bilatzailea edo lehenengo erantzuna erderaz bazaude, behintzat, berak idazten duen parrafada bai, bat ematen dizu. Mugikorrean mhm, gehiago, webean baino. hori da, bai. Parametroaren arabera dabilen, baina ez daukazu, leheno bilatzen zenun interneten zerbait, baina orain erantzuna berak idazten dizu Mhm, zuzenean, hau da. bai. Lehen bilatzen zenun eguzki eklipsea, noiz? Eta Bai. esteka desberdinak, orain Mhm, eguzki eklipsearen bla, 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 eta, bueno, honek eragin batzuk baditu, bai. webunetara, albisteetara klik gutxiago, ze Mhm, kontua da. Googleek sartu du adimen artifiziala bilaketan, eta bai. pentsatu nuen, bueno, nola konparatze da Perplexity eta Google zelan Vale. dabiltzan, ez? Eta, Erantzuna jaso bueno, dituzu. aproba bat egin dugu Bai. bilaketa batzuekin, partekatuko dut. Mhm. Batetik, bilaketa batzuk egin ditugu, batean eta bestean, eta Aha. adibide bat, diaboloaren historia, diaboloa jostailu bat. Bai. E, Euskararen trataera Googleen eta bueno, itzulpen automatikoan eta ere bastante aurreratu izan da, eta Mhm. badira urte batzuk, baina kasu honetan ja gero eta aurreratuago da non diaboloaren historia itzuli egiten du. Ah, vale. Eta ematen dizkigun emaitza guztiak gaztelaniaz dira, Mhm. ulertzearen ondorioz. Ez? Eta adibide batzuk, bi orrialde, pantalla irudi batzuk atera ditut, eta pantalla irudia ikusten da interfazean, hemen norberak nik ateratakoak Bai, bai. erderaz daukadala, baina dana erderaz Bai, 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 bai. ematen dit, ez? Mhm. Eta galdetu diot ere, diaboloaren historia euskarazko iturrietako estekak. Hemen ezerrez.
ez du erantzuten. Kolapsatu egin du. Bai. Beste hizkuntza batzuetan, eta katalana ere bai, badago, emaizkidazu emaitzak Mm, hizkuntza jakin batean. Ez filtroa badaki, euskaraz bai, detektatzen bai. du Googleek, baina Mhm. hori ez dago aktibatuta euskaraz. Katalanez eta espainolez eta beste hizkuntza askotan bai, baina euskaraz ez dago hori aktibatuta. Zergatik? Ez dutela bai, nik zergatik. Mm. Eta beste gauza batzutan Hilbert Einstein euskarazko emaitzak bai ematen digu, ezta zerbait, ez? Baina hala ere probatu dugu Perplexityn eta Bai, em, batetik egiten du laburpenaren kontu hori. bai, lehenengo erantzuna, ba, Lehenengo laburpen bat, ez? erantzuna Bilatzen ari egiten zaren du, zuzenean euskaraz egiten du, euskaraz egiten badiozu, ez du itzultzen erderara, ja, bai, erderazko emaitza egiten. Behintzat, edukazio pixkat gehiago dauka, Googleek, bai, bai, bai. Googleek baino. Eta gero, erantzun zuzen bat ere eman, bueno, hemen pantailazoa zea da, Diabloaren historia estekak eman euskarazko iturrietakoak. Eta hemen bai ematen dizkizu Mhm. esteka batzuk Ziburu, Nafarroan, Vale. Iruka aldizkarian, Euskaltzaindiaren Mhm. orri batean ere bai diaboloa Agertzen da hitza aipatuko dena, behintzat. Mhm. eta estekak erakusten dira aparte iturriaren laburpentxo bat edo egiten du. Mhm. Ziburuko hiria webgunean diaboloaren historiako uneak euskaraz azalduta. Eta aldamenean esteka dago. Bai, klikatzeko. Mhm. Eta bastante ona. Eta esplikatu eskero, Albert Einstein, eman euskarazko estekak eta azalpenak, berdin. Bai, Diabolo, Eluyar, bai, Wikipedian. ikusten ari garen orain pantailan, Mhm. diaboloaren historia bada gauza bat euskaraz ez da ona oso tratatua eta Bai, bai, bueno, edo baina garatzen bai. aurkitu Mhm. ditu PDF batzuk hor, Mhm. ez dakit historia edo behintzat diaboloa nola jokatu izan da umeen artean, igual hogeigarren mendean gehiago hogeitagarrenean baina bueno, baina Albert Einsteini buruzko estekak eta azalpenak euskaraz eskatutakoan Wikipedia, Mhm. Eluyar aldizkaria, Aberen ikas materialak, hau da, euskara ikasteko Bai. eta beste bat, eta argazkiak, eta gainerako azalpen batzuk ere badatoz, eta orduan, eh, bat eta hutsa. Bai, bai, guztiz. Perplexiteren alde. Eta partekatuko dut beste gauza bat hala ere, Vale. jartzeko bere kontestuan. Mhm. Bilaketa bat Perplexityn bertan, a ver, atzo egin nuen bilaketa bat. Eh, orduan, erantzunak ematen ditu, eman 2010ko euskarazko 10 eleberri ezagunen izenburuak. Honela, izenburu, autorea, urtea. Vale. Eta estekak ematen ditu, eta estekak Aha. dira, berriro esan dudan bezala, blog batekoak, Donostia Euskaraz Wikipedia, baina eleberri zerrendan, cuidao, asmatu egiten ditu gauzak. Vale, a ber, Eh, aztertuko eh, dugu pixkat. bueno, ni be naiz hola euskal literatura aditu handiena, baina esango dizuet, bueno, lehenengo biak Martuten eta Janis Joplin, Ramon Sáenz Vitoria eta Uxue Alberdirenak badirela, baina amek ez dute, bada eleberri bat, baina ez da Carmele Jaiorena, baizik eta Katixa Agirrerena. Agirrerena. Bai, Mhm. gero aulki jokoa ere da ez Eider Rodriguezena, baizik eta Uxue Alberdirena, eta bere garna Eider Rodriguezena asmatu du, eta gero bera asmakuntza kompleto, Eulik Giro ere, ez da Angel Lertxundirena, baizik eta Uxue Alberdirena. Uxue Alberdi maite du, baina oker jartzen dizkio. Baina ez dakit nun kokatu. Bai. Bai, eta gero, Jon Arretxeren piztia, Jon Arretxek Bai. hiru astetik behin eleberri bat ateratzen du, baina piztia izenekorik ez du Ez du atera. momentuz, Eta agian Arkaitz Kanoren aingeru erorien lurraldea, akaso bere buruan dago oraindik halako titulu dotorearekin idazteko eleberri hori, mhm, baina ez dut uste argitaratu zenik 2016an 2016an. eta ez da ere 2025 bitartean.
E, orduan, Mm, kontuz. Baina, hori da, ematen dituen azalpen horiek, ez? bai, Ze beti erantzuten dute zerbait, eta hori da, bai. asmakintza kontu Mhm, hau hor dago adimen artifizialen. Baina, behera joan ezkero, 10 eman de euskal literaturari buruzko 10 esteka euskarazko mhm, webgunetakoak, eta hemen bai ematen dizkigu esteka batzuk estekak diana bai. eta benetakoak dirala. Honetan Mhm, ez da ari asmatzen, esan nahi dut, vale. asmatu alusinatzen esaten Bai, dena, bai, bai, bai. baizik Mhm. eta txukun. Orduan Bueno, ba, pixkat, gumatzen handietara, ez? ChatGPTren funtzio hori edo emaidazu edo idatziazu testu bat honen inguruan edo halakoetan, ba, asmatu dezake zenbait gauza, baina gero interneteko bilatzaile bat bezala edo estekak eskatzeko edo, ba, hobeto funtzionatzen du. ondo dabil. Mhm, Orduan, hemen lehia egon eztan bezala, 20 urtez, uste dut, mhm. Ba, gerta daiteke. Googleen nagusitasunarekin, Mhm, gerta daiteke. Adin artifizialaren disparate horietako batzuk ikusi ditugu, Perplexityn, mhm. Baina, baina, bueno, Googlek bai egiten ditula. Ez bai, du esan nahi adin Googlek. artifiziala sartzen duenetik, Hala. bueno, ez naiz joan harrapatzera, baina, bueno, emaidazu errezeta bat berunarekin, eta berunakin tortilla egiteko gauzak eta halako, Bai, baina bueno, hori da. halako Bai, ez disparatea. dela Perplexityk disparate bat eman duela eta Googlek ez. Hau da, Ez biek Googleen gainera disparateak eman. disparatea. Eta gero, Googleen bilaketa ba oso nahasia dago. Eta euskarazko bilaketa egin zezaketen, eta ez dute Ez dute ez martxan dute jartzen. egiten, eta Perplexityn eskatuta, Mhm, eh, idatziz eskatuta egin daiteke. Eta horrek ematen dit pentsatzera, Perplexityren hurrengo bertsioa mugikorrean ahotsarekin jartzen denean, horrela begira. funtzionatu ahal izango duela. Esan Perplexity bilaketa bat egiteko, eta emango dizula euskaraz. Naiz eta Mhm, bere ingurua erderaz egon, kasu honetan ja, bai. gaztelaniaz, ba, beste adibide bat goratu zait, Googleko erantzun hauetako bat. E, batek galdetu zuen, nola aurkitu etxe inguruan pizzeria bat. Bai. Eta erantzuna izan zen. Pizzeria bat aurkitzeko onena da Google edo Yelp bezalako webgune batera joan, eta bertan bilaketa egin. Bilaketari Hori izan zen Googleen erantzuna. erantzuna pentsa. Ze, Bai. irakurrizun norbaitek, nola bilatzen ditu jenteak pizzeriak? Ba, Googleen bilatzen du. Orduan Googleek erantzun zuen. Jakin nahi duzu nola bilatu pizzeria? Bueno, eh, Bai, bai, bai. disparateen munduan, Hori da. eh, erreakzionatuko dute Googleek eta hobetuko dute, bueno, pues hortxe, guk pista batzuk eman ditugu, Mhm. eta horixe gaietako bat. Eta gero ere, ba, gogoratu entzulei, arreta jartzea, ez? Ba, Googleen edo beste bilatzaileetan halako galderak egiten dituztenean, ba, ondo aztertzea edo Bai, klik bat baino gehiago egitea, ez? alderdi honetatik bilatzaile batek estekak nola ematen dizkizun, bueno, ba, Mm, klikatu egiten duzuta, hori da, bai. hor daukazu Mm, ematen dana. Baina hori da. zerrenda bat eskatu, 2010ko 10 literaturako zea, Mhm. ba, ez. Ez. Horrekin adibide bat gertatu zen, orain dela, edo joan den astean, edo orain dela bi aste, aktore espainiar bat hil zen, Veronika Bai. Etxegi, eta Mhm. Fotogramas aldizkariaren webguneak publikatu zuen eh, ba, bueno, pues, obituario azkar bat, ez? Bai. Hiloar azkar bat, Veronika Etxegi hil, eta hainbeste urte, Mhm. eta bere filmografia bat, ba, hola osatua, Sortu zuten. pelikula faltsuekin. Mhm. Hala da. Bai, bai. Bai, Eh, kritika hori ikusi baten, zuten. baten bate asmatuko zuten, baina, bueno, pues, holako, eh, Bai. uste dut Bai, abuztuko zen azkeneko astean edo izan zala, eta igual bekadun bat zegoen, eta, bueno, pues, bueno, edo ez, edo ez, edo ez, ni bezaklako erredaktore alfer bat. Ez, baina gertatzen da, ez, lehentasuna duela azkartasunak, panoraman egotea, ba,
egia edo den hori publikatzea baino, Pues, ez? horixe, bai, claro. Claro. Nik ere, eleberri zerrenda hau pertsonaki zertu behar izan dut. Ni, enago ez ditut danak irakurri inondik. Bai, baina gertatzen da, agian aditua baldin bazara, edo ezagutzen duzu bere filmografi osoa, kasu honetan aipatzen ari garen albiste horretan, ez? Aditua edo fana baldin bazara edo jarraitzailea, ez? Ba, agian konturatuko zara horretaz, baina ez baldin badiozu asko Bai, ezagutzen eta ez baldin badiozu asko erreparatzen, bueno, ba esango zu, bale, ba oso ondo. nik Ez? hemen eleberri ezagun batzuen izenburuak ikusi dituz, baina Jolearen semea, Amek Bai. ez dute, Janis Joplin, Martutene, Claro, baina esatezu, bai, bueno, ba aingeru erorien sonatu lurraldea, bai, ez da. Bai, pixkat, ez. bai, bai. Hori detektatzeko gauza izan eta baina Bai, baina esan badazpada konprobatu nuen, Wikipediara jota, euskarazko ondo, ondo. Wikipediara jota. Bai, baina hori da. Azkarregi bizi garen hontan, hola, gainetik irakurtzen dugu eta asko erreparatu gabe eta gertatu daiteke. Osea, ba, idatzi zuen horrek esango zen, ba, seguruna ez diela konturatzen. Bueno, Bueno, aurrera, bai, beste gai bat, beste tresna bat azaldu vale, genuena, eh, nola deitzen da, circle populations, biztanleria zirkuluak. Bueno, bai, hau da, tresna simple bat, programatzaile batek sortu du, mapa mhm, libreekin eta matematika pixkat vale, eta datutegi batzuk mhm, bilduta, eta hementxe erakutsiko dizuet, a ber, partekatuko dut. hau da pixkat, hori da, zirkuloekin, Bai, zer dan baino erakutsiko vale, dugu. Zuzenean, orduan hurbiltzen gara vale, mapa bat erakusten ari gara, eta hurbiltzen gara, segurara hurbilduko gara. A ber, mhm. aurkitzen badut Ez, nire bera, ignorantzian, berago bai, hor, laskautik, beraxo, hortxe, hortik. hementxe, Idiazabalen ondoan. Orduan, hemen klikatzen dut, eta segurako 5 kilometroko erradio batean, 5.305 pertsona bizi diala. Mhm. Mugitzen badut pixkat, Beasain eta Claro, Lazkao hartzen da, Lazkao hartu dugu, Ormaiztegi eta kaf erabiltzen zatitu dugu erditik, da, barkatu, erditik. eta 7.000, eta beste pixka mugitu ezkeo, ordizia hartuta, 26.000. Bueno, erradioak Bueno, eta ariketak egiten ibili naiz, zein 5 kilometroko erradio utzik badago Euskal Herrian, eta bueno, adibide batzuk, bardeetan, hor ibili gara, bueno, 57, 0 pertsona, pero, pixkat mira, irten gara, zirkulo irten zaigu, mhm, Aragoira pixkat, ordan pixka mugitu ezkio nuntzago, 20 pertsona hor, nubait, 2 bi, pertsona, 30, hortxe, etxe bai, badago hor edo zerbait, 10 pertsona hemen, sí, 0 bueno, pertsona, bardetako area baten 0 pertsona daude. Eta kontrakoa ere egin dugu, 100 kilometro, eta honek ez du Euskal Herri osoa hartzen, ze Euskal Herria ez dago ondo egina, ez da zirkulu perfektu bat, mhm, baina eta kalkulatu genuen Euskal Herriaren erdigune geografikoarekin dagoela hor sakanako puntu bat, bai, eta bueno, 3,2 milioi pertsona agertzen zaizkigu, baina Errioxako Logroñesak bueno, kontuan hartuta. Orduan, adoptatuko ditugu, Luisio. zertarako balio du honek, kuriositaterako, eta Kuriositatea, bai. zertarako ere ez, baina denbora lehiaketein daiteke, aurkitu zazu Frantziako punturik zerena, X radioan. Bai, Hori okurri dizait. Igual egunean behinerako galderako okurriko zaizkigu honek. Zenba egia. jente bizi da zirkulu honetan, Bai, eh, baina kuriosoa da, igual Ni- igual izan daiteke. Ara begira, baina improvisatu dut. Bueno, 10 egun barru egunean behin, eta igual galdera hauekin. Bueno, ja 10 egun.
Bai, irailaren 22an hasiko gara. Bueno, begira, hortxe azken berria ere, Luisjo? Bai, bueno, ziklikoa da, 19. denboraldia, pentsa. Pentsa, jo. Ba, Luisjo, hementxe amaituko dugu edo azken albistea azkar-azkarra aipatzeko bai? Hau da, adimen artizialari buruzko ikastaro bat antolatu dela, Vale. sustatuko azalean, euskeraz, adimen artiziala eta irakaskuntza, interesgarria, UEUk Iruñean. Ikusi eta interesadunak joan dadila. Primeran, Luisjo, ba, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Datorren astera arte, agur. Aio!